daude lotuta. Akusatuak mobilizazioetan identifikatutako, sartutako edo atxilotutako herritarrak dira. Horretako batzuk Tubacexeko langileak, baina baita Aiaraldeako bizilagunak ere. Lehenengo epaiketa gaur goizean izan da, aurretik Tubacexeko langileak Gasteizko epaitegietan bildu dira. Kaixo eguerdion, Tubacexeko epaiketa izpide 20 urteko espetxe zigorra eskatzen du fiskaltzak egin zituzten mobilizazioengatik. Lehenengo epaiketa gaur goizean izan da eta aurretik Tubacexeko langileak Gasteizko epaitegietan bildu dira. Zer gehiago dakigu Nerea? Tubacexeko langileak eta Aiaraldeko herritarrak dira. Fiskaltzak 20 urteko espetxe zigorrak ezarri ditu. Ostegun honetan lehenengo epaiketa izan da, gainentzekoak irailean izango dira. 2022an azaroan Aintzane Mendia epaitu zuten eta azkenean absolbitu zuten. Mendiak dioenez grabatutako bideoek arrazoia emango diete akusatuei. Gainera, azpimarratu duenez akusatuak behin betiko lesioa du mobilizazioetan jasandako indarkeriagatik. 5 eguneko greba zikloa abiatu zuten Gorabide enpresako langileek astelehenean. Lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute langileek eta borondate falta egozten diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Gaurkoan beste urrats bat eman dute eta 2 eguneko kanpaldia hasi dute. Gainera, grebalariek hortarazi dutenez, ez dute greba mugagabea baztertzen. Bueno, egoera postegun hauek hasi baino lehen geneukan egoera da. Hau da, guztiz baretute, paraute dau negoziazio guztize. Ez dugu azken egunetan euki inolako kontakturik ez da enpresarekin eta ez da aldundiarekin. Argudiatzen dabe batzuk eta bestiek ondino batzarrak ez dauzela eratute. Baina, badakigu hori nolabait trampa bat dela, ze hauteskunde garaian ere hitzartu die gauzak, adibidez, residentzitako egoera konpondu edo behintzet erabaki bat hartu da horren inguruen. Uztailaren 23an izango dira Espainiako hauteskunde orokorrak uda garaian eta zubian. Hori dela eta posta bidezko botoen eskaria handia ari da izaten. Gaurkoan Oskar Matute Kongresurako Bizkaiko zerrendaburuak posta bidezko botoaren aldeko ekimen batean parte hartu du. Madrilen pauso gehiago emango ditugu eskubide sozialetan eta aldaketa sakonagoak emango ditugu herritarren arazoei erantzuteko. Uztailaren 13ko hauteskundeetan langileen eta gehiengo sozialaren eskubideak ditugu jokoan. Horregatik da, garrantzitsua da ezkerreko subiranisten boto guztiak zenbatzea. Egunean bertan, ezinezkoa baduzu presentzialki bozkatzea gogoratu. Posta bidez botoa emateko aukera duzula uztailaren 13ra arte. Euskal Herria Bilduren aldeko botoa da, Euskal Herritarren interes sozialak eta nazionalak defendatzen dituen euskal boto bakarra. Eskuina gelditzeko eta inboluzio saiakerei aurre egiteko boto eraginkor bakarra. Euskal Herria Bildurena da. Guk ez dugu zalantzarik PP eta Feijóorekin. Guk argi eta garbi diogu. Gure esku badago, eskuinak eta eskuin muturrak ez dute sekulako gobernatuko. 2008ko Zaldibarko Luiziak 2 auzi ireki zituen. Bata 2021an itxi zen fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarren auzia ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa berriz, Durangoko auzitegiaren eskuetan dago. Gaur hain justu, Zabortegiren jabea zen Berte Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegian deklaratzekoak ziren, baina bertan bera geratu da saioa. Testuinguru horretan Zaldibarko Zabortegia arrisku handiko egoeran dagoela ikertu dute. Bestetik, Mikel Otero legebiltzarkideak azpimarratu du, premiaz behar duela inork bere gain hartzen ez duen esku hartzea. Horren aurrean azalpenak eskatu dizkio Arantxa Tapia sailburuari. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. 20 urteko espetxe zigorra eskatu du fiskaltzak Tubacexeko mobilizazioengatik. Lehenengo epaiketa gaur goizean izan da eta aurretik Tubacexeko langileak Gasteizko epaitegietan bildu dira. Bildu gara, Iñakiri gaur epaitzen duten lagunari geure beroa eta elkartasuna ekartzeko eta
berarekin gaudela guztiok adierazteko, eta orain zazpi horietako bat Aintzane epaitua izan zen orain dela hilabete batzuk, eta absoluzioa jaso zuen, eta gainera epaitegietan esan zuten montajea izan zela eta gezurretan ibili zirela ertzainak beren salaketetan. Bost eguneko greba zikloa abiatu zuten Gorabide enpresako langileek astelehenean. Lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute langileek, eta borondate falta egozten diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Gaurkoan beste urrats bat eman dute, eta 2 eguneko kanpaldia hasi dute. Gainera, grebalariek ohartarazi dutenez, ez dute greba mugagabea baztertzen. 2 eguneko kanpaldia abiatu dute Gorabideko langileek 5 eguneko greba zikloaren barnean. Zaintza sektoreko langileak dira eta adimen urritasuna duten pertsonekin lan egiten dute. Zehazki Gorabiden 600 beharginek dihardute eta 5.000 lagun artatzen dituzte. Hala, zaintza sistema Bizkaiko Foru Aldundiaren ardurapean egonda erantzunkizuna exigitzen diote lan gatazkan grebalariek. Guretzat, erantzunkizun handia dute bai Batzar Nagusisek, azken finean zerbitzu publiko bat emoten dugu, eta horren erantzunkizune publikoa da, kasu honetan Batzar Nagusietakoa, eurek ipini behar dabez baliabideek gu lan egiteko, gu aniztasun funtzionalan lan egiten dugu, eta handi batien finantzaketa publiko izan behar da. 2019an iraungi zenituna eta beraz 2020tik ez dutela soldata igorarik. Dagoeneko 20 greba egun baino gehiago egin dituzte. Hala ere, enpresak eta Gorabidek negoziatzeko borondaterik ez dutela ohartarazi dute. Izan dugun erantzun bakarra da, eurek ezin dabiela inolako mugimendurik egin Aldundiaren babesa barik, eta nola Aldundia eratu barik dauen momentu hontan, ez dagoela aurrera pausorik emoteko inolako aukerarik. Gatazka askatu ezean gainera, ez dute greba mugagabea baztertzen. Eta jentie indartsu dago, onartzen dugu, eskatzen dugule dagokigune, eta orduen aurrera jarraitzeko prest. Ez badau inolako movimenturik, pausotxo bat gehiago eman biku, eta hor airien badabil greba mugagabearena. Gorabideri proposamen bat bidali diote, baina ez dute erantzunik jaso. Horrez gain, hilaren 26an Aldundian ordezkaritza duten alderdiekin bilera bat egin nahi dute. EH Bilduk eta Elkarrekinek dagoeneko baiezko eman dute, eta zantzu guztien arabera, PPk ere bere parte hartzea ziurretuko du. Beraz, PSE eta EAJaren erantzunaren zain daude. Eta zaintzari lotuta Eustatek lana, familia eta norberaren bizitza bateratzeari buruzko 2022ko inkestaren datuak kaleratu ditu. Oraindik orain zaintza lanen banaketan ezberdintasun nabariak daude emakume eta gizonen artean. Aldea gutxitzen ari bada ere, emakumeek oraindik orain egunean 1,1 ordu gehiago eskaintzen diote seme-alaben zaintzari. Oraindik orain, zaintza lanen banaketan ezberdintasun nabariak daude emakume eta gizonen artean. Eustat, Euskal Estatistika Erakundeak, lana, familia eta norberaren bizitza batzeari buruz egindako inkestaren azken emaitzak argitaratu ditu. Bada, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan aktibo dauden herritarren artean, 2tik 1 dio zailtasun ugari dituela lana, zaintzarekin eta norbere bizitzarekin bateragarri egiteko. Izan, lana eta seme-alaba adingaben zaintza bateragarri egiteko, edo izan mendeko pertsonei arreta emateko. Eta aldea gutxitzen bada ere, emakumeek oraindik ere egunean 1,1 ordu gehiago eskaintzen diote seme-alaben zaintzari. Etxeko lanen banaketa ere aztertu du ikerketak. Gizonen 12,3k ematen dituzte lan horietan 3 ordu edo gehiago, eta emakumeen 26,7k. Hala ere, inoiz baino txikiagoa da, emakumeen eta gizonen arteko aldea etxeko eta zaintza lanetan ematen duten denborari dagokionez. Duela 10 urteko datuekin alderatuta,
0,3 ordu murriztu da alde hori etxeko lanei dagokionez, eta 0,6 ordu seme-alaben zaintzari dagokionez. Mendekoen zaintzan berriz, ia ordu bete gutxiagokoa da aldea duela markada bateko datuekin alderatuta. Michelineko zuzendaritzak 1.500 euroko paga eta soldata igoera inflazioarekin lotuta izatea eskaini du. Zuzendaritzak egingo duen azken proposamena dela iragarri du. Sindikatuek langileekin eztabaidatu eta bozkatu behar dute azken proposamen hau, hala erabaki dute sindikatuek, ELA, ESK eta CGT izan ezik. Ostiralera arte dute zuzendaritzaren lan hitzarmenaren proposamena onartzeko edo baztertzeko. Nerea. Gaueko 10:00 botontziak ireki dira langileek bozkatzeko. ELA, ESK eta CGT sindikatuek ez dute erabakia onartu, azken proposamenarekin bat egiten ez dutelako. ELAak dioenez eskaintza eskaza da eta mobilizazioek bere horretan jarraitu beharko dute. Astearte honetan Michelineko estatuko lantegi guztien ordezkari sindikalak bildu ziren Burgosen zuzendaritzarekin. Lasarte Horiako sindikatuak izan ezik. Lan hitzarmena negoziatzeko bilera goizeko 11:00 hasi zen eta arratsaldeko 8:00 arte etzen amaitu. Zuzendaritzak 5 proposamen egin ostean, sindikatuek erabaki zuten egindako azkena langileekin eztabaidatzea eta bozkatzea. Azken proposamen horrek 3 hobekuntza dakar. Soldata egoera KPIa lotzea, 1.500 euroko paga lan hitzarmena sinatzeagatik eta team building jardunaldien desagertzea. 72 orduko epea dute langilei proposamena aurkezteko, eztabaidatzeko eta bozkatzeko. Ostiral honetan erantzun bat eman beharko diote zuzendaritzari. Michelin enpresak dioenez, hau da egingo duen azken proposamena. Bestalde sindikatuek lan hitzarmena onartzen ez badute, ekainerako aurre ikusitako greba egunak aurrera eramango lituzkete. Hau da, ekainaren 19 eta 23 Michelineko lantegi guztiek greba eguna egingo lukete. Eta ostiralean eratuko da Nafarroako parlamentua eta negoziazioetan tirabirak nabarmenak dira. Azkena atzokoa geroa bai etzen PSN eta Zurekin Podemosekin zuen bilerara joan. Lehenagotik geroa baik PSN-erekin hitzartua zuen bilera egin ez zutelako. Parlamentua eratzeko azken egunetan alderdien arteko ikamikek jarraitzen dute. PSNek giltzarria duen arren lehendabizi EH Bildurekin ez zuela negoziatuko eta orain geroa bairekin komeriak. Asteazkenean ziren biltzekoa kiruko bileran PSN, geroa bai eta Zurekin Podemos. Geroa bai ez da bilerara agertu PSN-erekin aldebiko bilera bat egiteko aldez aurretiko konpromezua urratu duela argudiatuta. Uxue Barkosen alderdiak duela 4 urte baino 2 parlamentari gutiagorekin uste du egungo egoera 2019koaren berdina dela eta mailan lehentasunez desertzeko eskatu du Zurekin alderdiarekin batera egin baino lehen. Maria Solanak ziurtatu du geroa bai eta PSN-eren arteko aldebiko bileraren konpromezua ekainaren 6an egin zuten bileran adostu zela. Guretzako gitz importantea zen, gobernuaren edukietaz, estrukturaz eta barretaz hitz egiten zikiera hasi aurretik, behar genuela jakin zein zen bakoitzaren papera. Bertzalde, geroa baik, Unai Ugalde aurkeztuko du Nafarroako Parlamentuko presidente karguko hautagai gisa. Hortziral honetan eginen duten bilkuran. Gogoratu behar da, PSNek eta geroa baik akordioa lortu zutela, sozialistek Nafarroako Parlamentuko presidentetza geroa bairentzat izatea onartzeko. Bestalde negoziaketek aurrera jarraitzen dute Gipuzkoan ere. PP alderdia Gipuzkoako batzar nagusietako mailan sartuko dela iragarri du. EAJari babesa ematearen truke. Orain EAJak eta PSek EH Bilduri eskaini diote Gipuzkoako batzar nagusietako lehendakaritza. Baina dena erabakitzear dago oraindik.
Gaurkoan bestalde Zaldibarko Luizia dugu izpide. Gaur hain justu, zabortegiaren jabea zen Berter Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegian deklaratzekoak ziren, baina bertan bera geratu da saioa. Testuinguru horretan Zaldibarko zabortegia arrisku handiko egoeraren dagoela ikertu dute. Bestetik, Mikel Otero legebiltzarkideak azpimarratu du, premiaz behar duela inork bere gain hartzen ez duen esku hartzea. Horren aurrean, azalpenak eskatu dizkio Arantxa Tapia sailburuari. Zaldibarko zabortegiaren jabea zen Berter Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegian deklaratzoka ziren ostegun honetan, ingurumenaren kontrako delituak aztertzen dituen auzian. Baina bertan behera gelditu dira deklarazioak hirugarrenez, momentuz ez dakigu zer dela eta. 2020an gertatutako Luiziak 2 auzi ireki zituen. Bata ordea 2021 batean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarren auzia ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa berriz Durangoko auzitegiaren eskutan dago. Auzibide honek Jaurlaritzako zenbait teknikariren ardurak ikertuko ditu, Berter Recyclingeko jabeen ardurez gain. Testuinguru honetan Jaurlaritzaren eskutik Sprilurrek eskatuta zabortegiren lurzoruaren egoera aztertu zuten, eta hark ondorioztatu du lurraren egoera geologiko konplexuak arazoak dakartzala lurzoruen egonkortasunari dagokionez. Horren aurrean Mikel Otero EH Bilduren legebiltzarkideak azpimarratu du premiaz inork bere gain hartzen ez duen esku hartza behar duela zabortegiak. Ikerketa profesional batek esaten duenaren arabera, segurtasun faktorea oraintxe bertan Zaldibar erori zenean, baino kaskarragoa dela, lurra oso abiadura handian mugitzen ari dela, arrakalak daudela, arrakala horietatik ura barrenera joaten dela, beraz, jarri zituzten geruzak ez direlari efektiboak izaten, eta arrisku asko daudela. Egonkortasunaren inguruan, suteen inguruan, isurien inguruan, eta kontu larri asko daudela mai gainean. Horren aurrean azalpenak eskatuko dizkio Arantxa Tapia sailburuari ostiralean legebiltzarrean. Alegia, egoera honen aurrean zein pauso dota zer egingo duten galdetuko diote subiraniste Jaurlaritzari. Bien bitartean Tapiak Euskadi Irratiari esan dio Zaldibarko zabortegiaren lurrak egonkortasun maila baxuenan daudela, baina egonkor. Gaurkoz dauden parametroekin eta azterketaren arabera egonkor dago. Maila bajuenean eta guk utzi genuena baino kerro, bai, baino egonkor. Gaineratu du Jaurlaritzak hasierako mantenu lanak egin zituela, baina hortik aurrera Berter Recycling enpresaren administratzaile konkurtsalari zegokiola horiekin jarraitzea, eta ez dituela egin. 3 errekiremendu egin dizkiela eta jarraipen zehatza egin diotela gaiari. Eta Jaurlaritzak iragarri du ez duela onartuko legegintzaldi honetan hizkuntza eskakizunen dekretua. Dekretuak administrazio publikoan lanpostu jakin batzuk lortzeko euskararen ezagutza baldintzak ezartzen ditu. Horren ordez, hizkuntza politikari buruzko proposamen alternatibo bat aurkeztuko duela adierazi du Jaurlaritzak. Edonola ere, Miren Dobaran hizkuntza politikako sailburu ordeak iragarri du prozesuak luze joko duela oraindik. Miren Dobara hizkuntza politikarako sailburu ordea zurea da hitza. Egun on guztioi, gustora gatoz guk, ikusita zalantza asko dauzela eta gainera azalpenak eman nahi ditugu ere, ez da. Prozesuak luze jo du eta horrek arrazoi batzuk ere baditu eta hori guztia azaltzeko. Derrigortasun indizea hizkuntza eskakizunak egiaztatzeko eta ebaluatzeko sistemak eta hizkuntza eskakizunak egiaztatzetik salbuesteko bideak, ez da, entzute fasetik, gure gazteek, ez da, eskatzen dutenetik zabaltzen ditugun bideak. Izapidetzari dagokionez, zergaitik atzeratu gara, gu badenekien, badakizue 2018an hasi ginela, legebiltzarrak eskatuta, gure hausnarketak egiten. Une honetan, txertatuta, iaia bukatuta daude, 13 eragileek egindako ekarpenak, banan emango zaie erantzuna, ematen ari gara, banan sartuko dira, esparru berri honetatik datozen ekarpen guztiak, oso garrantzitsuak direlako guztiak, eta erantzuna izango dute, eta gainerako erakunde, ondoko erakunde horiei eskatutakoak ere txertatuko dira. Eta horrekin berregin behar bada testua berregingo da. Eta basoko filosofia proba frantsesez egitera derrigortu dituzte aurten ere seaskako ikasleak. Azterketa ostean elkarteratzea egin dute, basoa euskaraz egin dadin aldarrikatzeko. Ikasleek gaitzetsi dute lana zaildua zaiela.
Ez dituzte gure eskubide eta nahiak errespetatzen eta ez dute eginen. Ezkunde nazionaleko arduradunei errespetua izaiten erakutsi behar diegu ondorengoek euskaraz egin aldezaten maite ez dugun azterketa hau. Euskara mesketzutik ateratzeko denen laguntza behar dugu, guk gure aldetik aldarri honen soa bizirauteko konpromisoa berresten dugu gaur. Hemen eta orain, euskaraz ikasi eta euskaraz bizi. Azterketak euskaraz orain. Azterketa! Euskaraz! Azterketa! Euskaraz! Azterketa! Euskaraz! Azterketa! Euskaraz! Azterketa! Euskaraz! Azterketa! Euskaraz! Bertsolariak! Eta EH Bilduk memoria historikoaren eta demokratikoaren legea babestuko duela iragarri du. Eusko Jaurlaritzak adituek osatutako lantalde zientifiko bat sortuko du Gerra Zibilean eta Frankoren diktaduran 1936-tik 1978 bitartean gertatutako giza eskubideen urraketak identifikatzeko. EH Bilduk azaldu du baliabideak eskainiko dizkiela biktimei legean aurreikusitako onurak jaso ahal ditzaten. Eta bihar ostiralarekin ospatuko da Midas elkartearen aurtengo batzarra Donostian. Midas elkartearen helburua eremu urriko eta hizkuntza gutxituetan diharduten egunkarien interesak defendatzea da. Elkartea 2001an sortu zen eta gaur egun Europa osoko hainbat lekutako 27 egunkari dira elkarteko kide. Taldeko kide diren egunkariak 12 herrialdeetan barrena daude baratuta eta 11 hizkuntzatan idazten dute. Aurtengo batzarra Donostiako Amara Plaza hotelean izango da goizeko 9:00 aurrera. Euskalgintzaren Kontseilua, Eluiar eta Alfa Media taldeak izango dira bertan besteak beste. Ondarearen arloan, Europako batzordeak eta Europa Nostra erakundeak Debako Zubiaren Brigaitzea ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela iritzi eta ondarearen Europako saria eskaini diote. Europako batzordeak eta Europa Nostrak Debako Zubia birgaitzea ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela onartu eta Debako Zubia birgaitzaren proiektu aukeratu dute Europako ondarea 2023 sarien irabazletako bat izateko. Saridunek 10.000 euroko dirusarie jasoko dute eta Europako ondare sarien ekitaldian omenduko dituzte irailaren 28an, Veneziako Palazzo del Cinema aretoan. Guztira 21 herrialdetako 30 proiektu saritu dituzte edizio honetan. Historia luzea du zubi honek, atzera eginez Doneiako bideko erromesek eta inguruko bizilagunek Deba ibaia gainditu behar izan zuten txalupa pasabide batean edo errepidean gora Sasiolaraino. Harik eta 1876an Antonio Cortazarrek Mutriku eta Debako ertzak lotu zituen arte. Lasturko Arrobitik datorren kare harrizko egitura horrekin. Kare harrizko egitura hori zuraren gainean dago, seguraski aritzaren gainean zimendatzeko. Hala ere 2018ko uztailaren 5 goizaldean herritar asko hartarazi zituen zarat handi batek. Harriak bata bestearen gainean irristatzen hasi ziren eta zubia kolapsoaren ertzean geratu zen. Berehala itxi zuten trafikoa eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bere gain hartu zuen haren birgaitzea, bizilagunen pasabidea ziurtatuz eta ondarearen kontserbazioa bermatuz. Lehen larrialdi fasean funtzio bikoitza betetzen zuen egitura bat ezarri zen, zubiari eustea kolapsoa saiesteko eta oinezkoentzako erabilera bermatzea. Proiektu honetan oso garrantzitsuak ziren baliabide osagarriak berariaz egokitu eta diseinatu ziren zubi hori birgaitzeko. Behin egonkortasuna ziurtatuta birgaitzaren proiektua lantzen hasi ziren, eta lan horretarako 19. mendeko zubiak eraikitzeko teknika ahaztuak aztertu behar izan ziren.
Azkenik gangak desmuntatzea erabaki zen aldez aurretik harlandu bakoitza zerrendatuz, erdiko pila berreskuratuz eta 2 gangak berrereikiz. Deba eta Mutriku herriak berriro lotzeko aukera eman duen obra izan da hau. Eta abian dira Udako Euskal Unibertsitateko ikastaroak. Aurten zientzia herritarra izan dute hizpide ikastaroen aurkezpenean. Ikastaroak uztailaren 12 arte eskainiko dira Euskal Herriko txoko askotan. Eta Rosalén abeslariak Salvadorren eriotzean abestiaren bertsio sinfonikoa grabatu du. Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin egin du abestia Fernando Velázquezen zuzendaritzapean. Kantua Ura bere bidea 2023 proiektuaren barruan kokatzen da. Guztira 20 abestik osatzen dute proiektua eta aste honetan grabatuko dira Euskalduna Jauregian. Rosalének Olatz Salvador artistarekin ahotsari abestiare grabatuko du. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain gaurkoan Patxiku Irisarrirekin egin dugu hitzordua. Euskal Herriko Nekazarien Elkartasuna sindikatuko kidearekin. Erdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, horretarako hemen dugu gurekin Patxiku Irisarri eneko idazkari nagusia. Ondo etorri? Egunon bai. Eta tira ez, gaurko honetan lehortetan jarriko dugu arreta gehien bat, izan ere aste honetako bileraz aparte maiatzaren 2an bildu zen azkenekoz Nafarroako lehorten maila bera, egia da geroztik tira ez, guraldiak berri ezberdinak eman dizkigula, badirudi lehortekin lotuta ez, gune batzutan hobekuntzak izan direla, bestatutan ez, zein da momentu honetako panorama? Bueno, ez da gauza handirikan aldatu. Maiatzaren 2an, zuk erran duzun bezala,
maila bildu zen, eta ordurako ja Nafarroan, batez ere Nafarroari buruz ari gara solasean, hor ja lehorteak ja bere lan egina zuen, eta herri beran ja erabate galdutzat emana zen hango guzta ez. Eta, joan den aste honetan egindako bileran hori berretsi besterik ez da egin. Egia da, euria indula hemenka, euria ere batzuetan soberan ere, baina horrek ez du ekarri usta horrek buelta hartu dezan. Beraz, herriberan 80% galdu inda, erdialdean Tafalla eta herribera tartean Baldorban horre 70% edo horrela, eta gero Lizarraldean ere 55-60 galdutzat ematen da, ez? Eta gero ematen du, Iruña inguruan, Kuenka deitzen dugun horretan, Agoitzaldera, Garesaldera hor, usta ona izanen dela, eta gero iparraldean belarra ere atera da, orain nahiko lan hori lehortzen. Gainera horretaz aparte ez da badira ureztatzen diren laboretarako bestain bat lur, kasu horretan antzekoa da panorama edo hor zerekin aurkitzen gara? Ureztatzen diren horietan, maiatzaren bilan ja ikusi genuen, hainbat tokietan ura izanen zutela urtero tokatzen zaionaren erdia. Zer gertatu da azkeneko hilabetean? Euria indula, horrek ekarri du bai iesa bai toiz ura maila pixkat igotzea, eta momentu honetan orain dela hilabete bat bezala daude, eta horrek ekarri du horrek izaten diren kontzesioak eta pixkat goratzea. Hala ere, nahiz eta hori horrela izan, ureztatzen diren lurretan bi uzta egiten dira urtero, eta bigarren uzta hori oraindik kinkalarrian dago. Zer nolako lotura dute berez kasu hauetan urtegien egoerak eta gero lurra beraren laboretarako lan horretan egin daitekena? Lotura erabatekoa da, zeren ureztatzen diren lurretan jartzen da edo artoa, edo Nafarroan ortugintzak nahiko indarra badu, eta orduan horre tomateak eta horrelakoa jartzen dira, eta horiek ura nahiko behar dute, ez? Gero horiek udan ja kendu eta neguko azaloreak eta brokoliak eta horrelakoa landatzen dira, horiek ere ura behar dute, eta orduan hor dudan dago ze gertatuko den bigarren uzta horrekin, ez? Zeren lehorteak eta orain urtegien mailak adibidez iesa erdian dago, itoiz 60%, baina itoiz adibidez 80%an egomarzun, urte normal bat baldimazen, beraz hor bigarren uzta hori nahiko kilikolo dago oraindik. Gainera gero esaterako Nafar gobernutik iritsi zaizkigun datuei erreparatuta aipatzen denola 40.000 hektarea lur galdu egin diren bere horretan, horrela labur esan da, baina bai azaltzen zitzaigun ez nola horietatik 9.000 segururik gabe badaudela, horrek zer suposatzen du? Horrek suposatzen du aseguratu ez dutenak, ez dutela kalte ordainik jasoko, hori horrela da. Eta hor, zuk arrisku bat hartzen duzu, eta arrisku horrek hori dakar, ez? Beste kontua da baita ere, aipatu egin behar dela, aseguruak dirua irabazteko daudela, eta aseguru horiek oso garesti direla, eta orduan izaten direla urte batzuk, nun nekazariak erabakitzen duen, ez aseguratzea, dirutza batzuk jarri behar direlakoz. Gero, ordea, tokatzen baldin bazaizu, ordeako lehorte bat, zeo zer berreskuratzen duzu, baino ez guztia noski. Horre egongo litzateke agintek ez, hori aintzat hartu nahi duten eta lagundu ala ez, ezta? Bai, baina, hori agintariak ja ez dute horre eskurik sartuko, ez dute lagunduko, eta hor ja bakotxak hartzen duen erabakiaren gain gelditzen da historia hori. Eta aipatu dituzunez, panorama ezberdin hauek aintzat hartuta, egoerari buelta emateko zer geratzen da une honetan?
Ez dakit egoerari buelta ematen zaion. Azkenean, lehorte baten aurrean, horreri egokitu egin barzara, ez? Aldaketa klimatikoa begibistakoa da, eta orduan nekazariek hemendik aurrera horrelako eszenatokian amoldatu imarko gara. Iazko esperientzia ere ez dela xamurra izan bere hortan, ez dakite hortik eraldatze horretara begira irakaspenik edo egon zen? Hor izan dire aholku batzuk, artoa jarri beharrean euskilorea edo girasola jartzea, horrek gura gutiago behar du, horrelako neurri batzuk hartu behar dira, eta gero erabateko lehortiak baldin badira, ureztatzen diren lurretan lehen 2 uzta ateratzen baldin badira, urtean uzta bat aterako zen, horrek ekartzen duen guztierekin, diru sarrera gutxio nekazariak, horrek ere ekartzen du Nafarroan batez ere agroindustriak edo industriak baratze inguruan mugitzen den industriak ere produktu gutxiago izatea, ertek izatea, horrelakoak planteatu dituzte lehortearen mahai gainean industriak ere bai ez. Esatarako nola hartu ohi duten nekazariek aldaketa horiek egin behar izatea, ez gauza bat landatu nahi eta kasik eta derrigorrez beste bide batzuk hartzea? Hartzen duzu, hartzen den bezala, ez? Azkenean aldaketa guztiak suposatzen dute pixkat zure buruaren beste prisma batekin ikustea gauzak, ez? Orduan, hor bai ikusten dugu derrigorrezkoa dela moldatzea eta ematen dituzten aholkuak jarraitzea, pentsatu baldin bazenun artoa landatzea eta ez dago gurik, nekez landatuko duzu artoa, gero sasoi erdian dena galtzeko, ez? Orduan, zuk ere zure kontuak atera behar dituzu, gauza bat da, zuk landatzen dituzu, lurra prestatzen duzu, gasto batzuk egiten dituzu, eta gero guztarik ez baduzu jasotzen, da la ruina. Orduan, hor, beste produktu batzutara edo beste landare batzutara jomar baldin baduzu, jomar duzu. Gainera, hau aintzat hartuta baita lehen aipatzen genuen, ez? Seguruen prezioak eta barrakorri ere gehitzen zaio, bai nekazaritzan, izan abeltzaintzan, ez? Behar diren material guztien erosketak, ez? Izan pentsua eta hor sartzen diren beste hainbat eta hainbat kontuak, ez da? Prezioen igoerak toki guztietan pairatzen gabiltzak, kasunetan nolako bilakaera eman da zuen sektorean eta zer nolako panorama egin behar diete gainera aurre zentzu horretan? Joan den urtean, Ukrainian gerra zizela eta, denak hartzen dugu hori, bastakit nola esan, baina, horren aitzakipean, sekula igo dire pentsuen prezioak, joan den astean eman genuen prentsa horreko bat, eta adibidez ardi esne sektorean 2022 animalien janarien kostua 144% igo da. Eta aldiz energia 121%. Kristona dire gastu horiek eta jendia ez dut alarri, joan den urtean diru laguntza batzuk eta eman zituzten, baina hori izan duzen nolabait lepoa uretik ateratzeko eta hortxe bizirik irauteko. Aurten, naiz eta zerealak eta pixka jeitsi diren, pentsu ez da inbeste jeitsi, eta gero bazka oso garesti da. Lastoa, adibidez, 3 aldiz gehiago balio du aurten, orain dela 2 urte baino, eta gero, luzerna eta hauek, antzeko parezidu, ez? Doblea eta gehiago. Honek ekartzen du, hainbat nekazarik, abeltzainak batez ere, pentsatzea zer egin bere animaliekin.
Eta honekin apur batez, hemendik eta atzerako balantze horri, erreparatuta horrea begira orain justu agian udara begira izango dira nekazari asko eta asko, abeltzainak baita ere udako kanpainari begira zer espero daiteke? Bueno, udako kanpainari begira zereala dutenak Iruñerrian eta horrela nahiko uzta ona izanen dute, hori pistan da, baina lehen aipatu duen bezala, Tafailatik bera uneko 70ko galderak eta herriberan iaia dena galduta. Datu bat emateko herriberan kalkulatzen zuten, hori aseguruak emandako datua da, 230 kilo gari lortzea hektareako. Ez du merezi, biltzea, ez du merezi. Iruñean adibidez hektareako aterako dituzte igual, 7.000 kilo. Pentsa, 230 7.000-ra, eta gero gainera landareara ere ez da haunditu, orduan makinaria sartu eta ez du biltzen gran horik, orduan makina bat ibiltzea pasiboan gora eta bera, ez du bererika. Gainera, udaran modu horretan ere ez gehitzen da bero handiak eta guzti horrek ekartzituen arriskuak horre eragin handia izaten du baita ere ez kanpainaren emaitzetan. Bai, arriskuak hor daude eta joan da urtean begi bistakoak izan ziren, ez? Joan da urtean maiatzan 30 egunetik 15 egin zituen 30 gradotik gora, uzta biltzean Nafarroan 2 sute ikaragarri izan genituen, batean nekazaritza makinariatik sortutako sute bat, bestea izan zen zimista batek eraginda, eta bai hor sekolako eragina du horrek, aurten hor nolabait lan bat eginda zute posibles izaten aldiren zuten inguruan zen neurriek hartu behar diren eta bar, hor ere guk eskatzen genuen, guk hartu behar ditugu neurriak eta hor ere diru laguntzak eta horrelakoak izatea, azkenean eskatzen da traktoriak izatea 1000 litroko depositoak, beste begirale bat izatea, orduan hor neurri batzuk daude eta horrekin lan egin behar. Eta egoten da behar besteko laguntzarik neurri horiek hartu behar dituztenak laguntzeko edo? Bueno, adibidez aurten lehortea dela eta Espainiatik hortik bai etorriko dira diru laguntza batzuk. Hor gainera sailkatu dira nolabait Espainia mailan probintziak lehorte handia, lehorte ertaina eta lehorte txikia dutenak, ez? Adibidez, Erkidegoa lehorte txikien tartean sailkatu dute eta Nafarroa lehorte ertainean, ez? Orduan horren arabera diru laguntza batzuk ere izanen dira, batzez ere abeltzainentzat, baina, seguru gaude motx geldituko dela, lehen aipatutako, bazkaren prezioa, lastoaren prezioa, eta horiek izugarri goian daudelakoz. Ziurrenik, hainbat irizpide izango dituzte horiek banatzeko, eta lurraldez lurralde ere, zer iristen den esperoan izango zarete? Bai, ja banaketa hori egina da animaliko hainbeste, ardi bakotxantzako hainbeste, behi bakotxantzako hainbeste, guk hor faltan bota genuen behorrentzat eta ez dagoela diru laguntzarik, eta hori bai Nafarroko gobernuari lehorte maiorren bitartez bai eskatu genion, gestioak egiteko Espainiako gobernuaren aurrean, horren inguruan, eta ikusiko du zer ematen duen, baina hori ja nolabait banaketa hori ja egina dago. Aipatuzu orain ere Nafarroako lehorteen mahai hori, hainbatetan, ez da inbeste egia, baina bildu egin da, hor parte hartzen duzuenetik baita ere, nola, baloratzen dituzue bilera hauek, baliagarriak dira, dituzuen eskaera guzti hori heltzeko? Bai, baliagarriak izan dira, batez ere, ez ginelakoz bakarrik nekazal sindikatuak eta baizik, eta etortzen zenbait ere Peloria emeteko ordezkaria Nafarroan, gero Intiatik ere gerentea, eta Intiak nolabait
aholkularitza lana egiten du, nekazari zer landatu, zer ez, horrelako lan bat egiten du, eta valorazioa positiboan ikuste dut, bildu, imar dela, han izaten da mai bat nun bakoitzak bere ekarpenak egiten dituen, eta orduan gure ustez beharrezkoa zen, eta gauz batzuk egin dira, beste batzuk ez dira lortu, baina positiboa. Nola ere zerrenako margina du Nafar gobernuak esaterako alako krisi bati aurre egiteko? Margina oso txikia, zeren azkenean diru laguntza hauek ere Europatik heldu den nekazal politikako pak horreri lotuta daude, eta orduan Nafarroa ari zen itxoiten Espainiako gobernu ea noiz ateratzen zuen lehortearen dekretua, ez? Orduan, dekretu horrek markatu egin ditu ze diru laguntza izanen diren, eta gero, noski, Nafarroko gobernuari, eta beste batzui bezala, hortxe hauteskundeak tokatu zaizkio tartean, eta orduan, gelditu dire hor, inpas batean, eta Nafarroko gobernutik, adibidez ez dute beste diru laguntza gehigarririk jarri, ez? Baina, ikusiko dugu hurrengo hilabetetan zer gertatzen den. Aipatzen zenuen Europatik iristeko pakete hori zertan datza edo nola iristen diezuezuek? Azkenean nekazal politika orokorra da, eta hori 6-7 urtetikan berritu egiten da, eta hori orain berritu egin da, ez? Hor neurri berri batzuk ere planteatzen ziren, ekoregimenak deitzen direnak eta eta orduan bete behar batzuk badira hor, eta bete behar horietan lehorte dela eta bai sartu dituzte malgutasun batzuk, ez? Adibidez, zuk zure lurren 100% uzten altzen nun erain gabe. Lehorte dela eta hori igo indute 50%, ez? Azkenean lan egin eta ezerrez biltzeko, hori da neurri bat, ez? Edo zure abereak mendian egon behar dute 120 egun, eta hori erdira jaitsi egin dute, ez? Zenbait tokitan ez delakoz nahiko bazkarik hainbeste egun egoteko, ez? Orduan, hor bai hartu direla neurri transversal batzuk, ez dirutan, baizik eta manejoan eta bai errazteko, ez? Gero ez, hor badira aipatu ditugu ez, hainbat neurri izango da besterik baita ere, hala ere, aipatu izan duzu inoiz ez, nekazaritza eredua bera aldatzeko edo birpentsatzeko beharra badagoela ez, zertan oinarritu beharko litzateke edo zer duzu ez horren atzean esateko? Guk ene Nafarroan beti erran izan dugu eta Nafarroko gobernuare azkeneko urtetan horretan aritu da lanean hor ganaderitza estensiboan, lan egitea. Nafarroan baditu hainbat eta hainbat sektore, batez ere txerri sektorea, behi esne sektorea eta olioen sektorea oso intensiboak dire, eta guk hor bai egiten dugula apostu bat modelo estensibo horren alde, ez? Nafarroko gobernua hasi da hor pausu batzuk ematen, baina oraindik ez da iritsi horretara, eta nekazaritza politika bateratua egin zelikan, hor aukera argi bat galdu zen, eredu bera aldatzeko, ez? Egia da, Europatik markatzen direla estrategia batzuk, guztietegitik maira, de la granja a la mesa izeneko estrategiak eta horrela, baina oraindik oso urruti ikusten ditut nik, badira adibideak, lan hori egiten dutenak eta erabat lurrari lotuta diren nekazariak, salmenta zuzena egiten dutena eta hori da pixkate bidea, ez? Baina Europan oso modu teorikoan planteatzen dira, eta hori praktikan jartzea horrek bere zailtasunak ditu.
Konpetitzen duzun hori erraldoia da, aipatzen zenituzten beste makro etxaldeak, eta esaten zenuen ere nola bultzatzen ari diren azken urtetan neurriak horiek paratzeko, baina tira gero bere horretan jarritzutela ere ikusten dugu, orain gitxire izan dira salaketak ez dakit esaterako Kaparroso ordelako argazki handienetariko baten Nafarroan, kontraesanak dira hauek zuen usten? Kontraesana baino errealitate bat da, eta guztiz gainera Nafarroan, Nafarroan baditu eremu zabalak, baina eremu zabal horietan baditugu sekulako makro etxaldeak, Eta horrelako makro etxaldeak ekartzen dutena da gero kutsadura eta gero eredu horrek ere nekazal guztiepen txikiak eta suntxitu egiten ditu. Orduan, errealitate bat da, baino legediak ere ahalbidetzen ditu, naiz eta orain, azkeneko urtean Espainiako estatutik etorri tope batzuk jartzea ustiategietan, ere gure ustez nahiko, gure neurretik askoz gorago daude. Eta zentzu horretan, aipatzen genuen ere eredua birpentsatzeko horretan Europatik eta beste erakunde batzuetatik zeintzu diren bideak edo zertaz ari den hitz egiten hasteko bada ere, zuen ustez zein izan beharko liratezke ardatzak? Ardatza nik uste lehen aipatu dut, ganaderia estensiboa, horrek ekartzen duna da zure inguruko lurraren gestioa hobe bat egitea, horrek ere ekarri du eta joan urtean ikusi zen zute horietan animaliak ibili ziren tokitan nola zute hori gelditu egin zen. Orduan, horrek baditu hainbat eta hainbat abantaila eta ganaderitza estensiboa egiteko zuk lurraldean egon behar duzu. Nafarroan eta bestetan ere ikusten dugu nola herri txikiak ustutzen ari diren eta gure ustez ganaderitza estensibonek lagunduko zuen herri txikietan nekazari horiek egon eta lur horiek kudeatu. Gero, zortez edo, Nafarroan badugu nahiko lurra komunala dena eta orduan horren gainean oinarritzen alda ereduri. Lehen eitzen dugu neurri, hainbat neurri aipatzen genuen badirela onuragarriak, nahiz eta batzutan labur ere gelditzen diren, ez dakit baden neurririk zuentzako premiazkoa badenik eta inun ez denik aintzat hartzen, edo zentzu horretan zertan oinarritu beharko liratezken egiaz neurriak edo horixe beste barik falta motatzen duzuenik. Neurriak adibidea jarriko dizut. Azkeneko lehorte hau dela eta lehorteren mailan jarri genuen mai gainean, adibidez, Nafarroan badago biomasa planta bat, Zangotzan, eta hor lastoa erretzen dute, energia sortzeko. Eta gu mai gainean jarri genuen, lasto hori erabili batzela lehendabizi, animaliari jatera emateko, eta gero, gelditzen dena, segi bere horretan, Hori gobernu hori aipatu denean, beste komunitate batzutan ere neurri hori eskatu egin dute, baina hor kontua da, enpresa horiek badituztela kontratuak nekazari batzuekin, eta kontratu horiek hausteko nahiko lan badirela, Orduan, hor ere ikusten da, ereduan ere, energia biztan da, beharrezkoa dugu, biomasa ere, berriztagarria da, baina kasu honetan, egurra errebeharrean lastoa erretzea nun eta animaliak orain lastoa hori behar duten, eta gainera ikusita lastoa zer nolako prezioetan dagoen, horrelako adibide bat, eta gero, badira milaka, baina hori izaten atzen bat, Gainera lehen ere aipatzen zenuen une batean, aldaketa klimatikoak ere, dakartzen erronkak, orain momentu honetan handiak eta etorkizunera begira, gauzak aldatu ezean oraindik eta potoloagoak zentzu horretan eta zuen arloari erreparatuta zer aurre ikusi daiteke edo ez dakit lehenbiziko erronkak? Nik uste aldaketa klimatikoa dela eta ez gaudela inor
prestatuta, eta ez dakigu zer etorriko zaigun. Aditzen dugu itsasoan temperatura igotzen ari dela, ikusten dugu, azkeneko 2 asteoetan ikusi dugu han hemenka zer nolako euri jasak izan diren, eta momentu batzutan uholde txikiak ere bai, edo ondoko herrian kriston euria egiten du eta zure herrian ez, edo Nafarroan hegoaldean kriston lehortea dago, eta bueno, eren egun ere herrian 112 litro euri bota zituen. Orduan, klima ikusten dugu aldatzen ari dela, eta bueno, horren kontra guk zer gutxi egiten aldugu. Egokitu imar dela, bai, eta ikusiko dugu nola. Nik uste hor, bai energian, bai uran, hauetan, birpentsatu imarko dugula nola erabili behar diran, ez? Baina oso zaila da. Zen ja, guia zurrumbuile batean ailegatu gura momentu honetara, eta hemendik aurrera zer, ez dakit, ez nizuk jakingo erranen zer egin behar dugun horreri egokitzeko, ez. Gainera sektorea berain handi batean ez, itota baldin bada ez, lehenbizi aipatzen zenuen ez nola burua ateratzarekin badela nahikoa. Bai, hala da. Orduan hemen horixe da. Lehendabiziko gure burua altxa eta gero alden egin, noski. Honekin Patxiko hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mi esker gurekin ona etorri eta gurekin tartetxo hau konpartitzearren hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta horrela iritsi gara albisteak ere bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzu eraldiro, 11 esateren daudela eskuragarri, gero hartu dezan.